Zazpigarren ariketa honetan, ematen dizkigute hiru zatiki arrazionalizatzeko. Gogoratu, arrazionalizatzea dela desagertaraztea. Balioa modifikatu barik, erroak izendatzailetik. Horretarako, segun zein den izendatzailea, zatiki horren atalbiak, zenbakitzea eta izendatzailea, kantitate konkretu bateaz bidertu bide izango du desagertarazteko erroa. Lehenengo honetan, erroa ez egoteko barrukoa berbi egon beharko zen. Beraz, kasu honetan, bere buruaz bidertuta, bost errobi bidertuta, nahiko haukagu. Hemen, errobi bider errobi bi geratzen da, eta geratuko zen, 6 errobi zati 10. Eta simplifikatuko dugu 6 eta 10, eta geratzen da 3 errobi zati 5. Batzuk bidertzen duzue bider 5 errobi. Eta hemen beste 5 bat hemen, beste 5 bat hemen, eta txartu eginda dago, ez da egokia. Emaitza, bardin emongo da, simplifikatzen baduzue ondo, baina prozesua ez dago ondo. Ez dugu erabili behar. Beharrezkoen den gauza bat, beharrezko ez danean. Bigarrenean, erroa ez da karratua. Barruan dauen zenbakia, eta idatziko hemen, 6a, zati, 7 erro, 27 da, 3 berriro. Bider, aberlau. Zenbatiaz bidertu behar dugu behian dagoen erroa, danak barrukoak berzazpi agertzeko eta holan desagertarazteko erroa. Bidertu behar izango dugu, 3 berriro daukagunez, 3 berlauaz. Holan, 3 berriro bider 3 berlau, batzen ditugu berretzaileak eta berzazpi geratuko zen. Beraz, errotik kanporatu izango dugu. Eta a berlau, a ber 3 engo dugu, bidertu. Holanik, behian geratuko da, 7 erro, 3 berzazpi, a berzazpi. Eta hau zedan agatzen da, 3a. Orain, behian bidertzen ipini duguna, goian errepikatu behar dugu. Orain, geratzen da, 6a, 7 erro, 3 berlau, a berriru, zati, 3a. A eta A aldugu kendu, eta 3 eta 6 kendu eta 2 geratzen da. Beraz, emaitza, 2, 7 erro, 3 berlau, A berriru. Hori izango da emaitza. Eta orain, C. Zeren kasuan, izendatzen dagoena da batuketa edo kenketa bat. Erro karratu bateaz, eta orduan, aurreko metodoa erabiltzen badugu, ez da desagertzen erroa izendatzailetik. Orduan, zer egin behar dugu? Gogoratu. Biderkoa nabarmenak erabiliz, bidertzen badugu. Kenketa izan da, bider batuketa, 2 ken 3 errobi, bider 2 gehi 3 errobi, hemen aplikatuko dugu formula, eta da A karratu ken B karratu. Esatuko da, 2 berbi, ken 3 errobi, berbi. Eta hori, desagertzen hemen erroa. Beraz, goian, 7 dugu, hauze gehitu dugu, bidertu dugu behian hori, beraz, goian prozeso barrina jarratu behar dugu, eta printzipioz, zenbakia eta parentesien arteko biderkaketa ez dugu egingo, sorti izan eskero, izendatzailean agertuko den zenbakia eta 7a simplifikatu izango dugu. Ezin bada, gero ingo dugu biderkaketa. 7 bider, 2 gehi 3 errobi. Bidertzen baduzu horretik, eta gero simplifikatua baldin bada, igual ezari konturatuko simplifikazio hori aldala egin. Horrez egin dut, baina nahi baten buzu egin. Hori ja, segon kontura. Behian geratuko da, 2 berbi lau, ken, beti ken, 3 berbi eta errobi berbi. 3 berbi behatzi, bider bi, 18, ken 18. 7 bider
bi gehi iru erro bi. Orain, behian, geratzen da minus 14, eta minus 14 eta goiko 7 ala izango dugu simplifikatu, bale? Horrexegatik dinot, holan egonda ikusten dugu errez simplifikatu aldala, bidertzen badugu, akaz tonto edo grabe batzuk egiteko arriskoan egongo gina. Gero aipatuko pare bat. Lehenengo gauza, gortu, minusak flota itzen dagoela, eta beraz gora egin behar dugu, bai? Minusa gora, eta gero, 7 eta 12, zati bi, bale? Geratuko da, minus, erdian, bi gehi iru erro bi, zati bi, ego dudai, minusa gora pasa, eta ikurrak aldatu biei, minus bi, ken iru erro bi, zati bi. Kontuz, hemen badago minusa, goiko guztiari afektatzen dutzu, beraz goiko guztiak bardin mantentzen ditu. Gorago eramaten badugu, goiko guztiei aldatzen dio. Eta arun, bai bi minus, eta bai iru minus iru. Lehen aipatu dut, akaz posible, tonto posibleak, eta dira, bata da, bidetzen baduguz goikoak arrainago, 14 gehi 21 erro bi zati minus 14, pentsatea, hau honeaz fuera eta minusa gora. Hau akatza oso grabea da, ez da akaztonto bat. Ezin dugu simplifikatu, zatiki batean, ez badago, zenbakitzelean edo izendatzelean, bietan, bidertzen danarekin. Hori ezin da simplifikatu, hau ezinezkoa da, bale? Horrez bidezkaketa ez badugu egiten aurretik, simplifikazio hau hemen egiten duguna, beti egingo dugu ondo. Ze ikusten dugu, bidertzen dagoela goiko guztiaz, bale? Listo.